Arratsaldeon. Ongi etorri. Ane, eta zu zer modu zaude, gaurko partida dela eta? Ba, pixkat, urduri, zuzenketa bat gaur nahi ongo urrengo azpian, bai? Nahi zerratian. Gaur beste bilankide ibiliko ja, urrengo azpian. Benetan jokatuko dan, erabakiko dan partida. Baina egongo da, emankizuna nahi zerratian. Bai, egongo da. Beraz, pixka bat urduri esan diguzu. Bai, urduri, nik uste naixarik ja ondo kontau dalako, bai, ez? Itxaropena bado, eta ordue iritsi ala, ez? Nik uste realzaleek ere atzo bazakele itxaropen hori nahiz eta zai izan, bastezanik ez, kasu honetan emakumezkoen taldearekin, nik uste kanporaketa irekia dagoala, batez ere Madriletik emaitza hon bat ekartzen baldin badeu eta defentsan zendo baritzen baldin bada. Nola ikusten duzuzuk Reala? Naixarik komentau dugu, gora bera etxu irregular hasi zoan denboraldia eta zalantza asko, ez? Nik uste hor zurrunbilo baten sartu zela oso eskor, ez? Kanpotik ere esan ikusten agian aurrek urteetako nortasuna, naixarik komentau duan bezala, erdian jokalari batzuk falta izan zitzaizkiolako, eta aurrean ere aurrek urteetan sartzen ziren gol horrek, falta zirelako, ez? Amaiurdan ere Izagirre agian bajutxu hasi zian, eta oain, nik uste dut azarotik ona, eta batez ere 2008an, hartu dela bide ona, eta protagonismo nabarmena Jensenek, ez? Aurrek urteetan bere izan zen zalantza handia, ea merezi zoan Norvegiarrak titular izatea, nik uste dut aurten zenbakiekin irabazi doala, eta gero Frantzi ordo beti lanean eta borrokan, eta Jensenekin bikote ederra egiten dugu, eta oain bertan funtzionatzen doz. Bai, eta gainera, kanporaketa honetara arrazoiz iritsi direla esan daiteke, ze azkeneko urtetan izugarrizko maila ari dara ikusten Reala. Bai, eta aurten ere aipatu da, ez, Levante bezalako talde bat kanporatu deu. Egisa da lehen zati oso kaiskarra inzoala, azkar jarri zan markagailuan atzetik, baina bigarren zatian sentsazioak eta markagailu irauli zoan, eta ez da eonolako emaitza Levante bat kanporatzea. Bigarren zailkatua da, ligan ordurarte uste Lezama makarrik galduzula eta denboraldi hasiera zen, eta Realak merezita lortu deu finalerdietarako emaitze hori, eta nik uste dut bai dela, agian denboraldi gora beratxu baten itxaropena pizteko txapelketa bat, ez? Azkenian ligan oso zaildo bai, oain dela 2 urte lortutako Europako txartela, ez doize jokuan, ez behian ez goian, eta nik uste eta bai dela, demoraldia sentsazio honekin eta pixkat... Ilusio pixkat bai, erronka bat, ez? Aurrean Atletico Madrid izango du, oraingo gaur egungo txapelduna azken kopa berak irabazi zuelako. Horrelako talde baten aurrean, zerekin ibili behar du kontuz, Realak? Neri kezkatzen dit defentsak. Gisa da 2008 urte honetan zuzendu dela defentsa hori, baina denboraldi hasieran agian hor zauan, ez? Pixkat deskontrola, eta horrek kezkatzen dit, badakalako aurrian, sekulako aurrelariak Atletico Madrid. Ludmilak niri egisa da urten lesio batetik datorela, baina sekulako bilurre matetx, eta urten du baji dabe bai, Cardona ere ordo, erdixan ere Banini bezalako jokalari batek edonundik aldizu ez ustean harrapatu, eta nik uste oso talde indartsua dela aurrean, beraz sendo mantenduta eta zure aukerak aprobetxatuta, iritsiko direla, nik uste dut Realak bere aukerak eukiko ditula eta bere momentuak eukiko ditula eta dakat itxaropena emaitza hon bat ekartzeko hurrengo astean hemen errematatzeko. Naixari, lehenbiziko partidua kanpoan jokatuko du, horrek zer egiten du? Kalte, lagundu gero etxean amaitzen delako, zuk zer diozu? Bai, normalean errematea etxean emateko aukera hobe da zalen laguntzarekin, eta gauzat komentatu gara horren inguruan garai batean, etxetik kanpo lortutako golek balio bikoitza zuten. Dagoeneko hoia ez dago indarrean, eta orduan, baina Realaren kasuan hobeto, kasu honetan argi eta garbi etxean jokatzea jendearekin jendeak erantzungo du. Jendea leiala da, Reala jarraitzen duen jendea, eta esango nuke azken urtetan, horretan ez da egon dela, eta zubietara jendea hurbiltzen dela, eta jendeak gozatzen duela batez ere, eta beti azpimarratu behar dela. Oso ondo jokatzen dutelako futbolean. Eta orduan, espero dezagun datorren astean aukera izatea lehenengo eta aukera hori baliatzea. Ane, zuk nola bizi dituzu horrelako partidak? Egiz esan da, batetik, kazetari nahien aldetik, gaur arte, enaua nerviosa, beste aukean lan dakau, baina iritsi ala eta partida ikusten hasiala, urduri bizitzet, batez lehen ere onzat, aipatzen ez, 2019ko kopa hori oroitzen, edo Txapeldunen Ligako balentria hori oroitzen, egisa da,
bizipen asko datorkizula burura eta parti ikusten hasten zeanean esatezu talde hau zela hobetu duan eta zelako gertu dakan, beste final bat, eta urduri, pixkat agian haserretu ere bai akatsen bat egiten bada, baina gero pixkat danugeak pentsatzen akatxe itxeko eozenek aldoala en akatx, eta nik uste dut sale amorratu horietatik gero bai distantziatu bihar dela eta balorazio behin danak aldeuen egiten duela. Naxarirekin aipatu dugu, ez da? Azkeneko urtetan emakumeen futbolak izan duen goraka da, edo behintzate eraldaketa hori. Zuk sumatzen duzu bai Zubietan, bai Anoetan tokatu ezkero, jende gehiago hurbiltzen dela? Anoetan ez dakiz, Anoetakoa beti da partida interesante bat, edo noizamen jokatzen dana, baina ni nabarmenduko noa Zubietan oinarri bat finkatu dela. Zubietara gerturatzea 1000 da piko pertsona astebururo lehen esan lortzen. Lehen lortzen agian, hori, derbi batean Anoeta jute 20.000, baina gero Zubietara 200. Orduan nik uste eman behar dian urratxak hori diala. Zubietara beti gerturatzea zaleen oinarri bat, eta hori lortu da, batez ere kopako garaipenaz geroztik. Atletiken kasuan ere berdina, lezama beti eukide oinarri hori, baina atzetik egon dialako, lau liga, gero 2016 urtean 5. irabazi zen, eta hor ere, atletiken filosofia eta idiosinkrazia egisa da diferentzia dela, eta beti ondala oinarri hori, baina hori mantentzia da beharrezkoa. Bihar ikusiko deus amamezera gerturatuko diala agian 30.000 pertsona edo 25.000, baina garrantzitsua da nik uste lezaman batzen dire. Astero edo bi astean behin. Hori bai igo da nik uste nabarmen. Futbola nola datu den ikusteko, 2006-2007 denboraldian Atletikek liga irabazi zuen, Bartzelona azkena izan zen. Atletikek ia 50 puntu atea zizkion Bartzelonari. Bartzelonak orduan ondoa jo zuen, eta esan zuten klub bezala luzatuta egongo ziren, hau ez da posible, irudi hau ezin da eman. Gaur egun Bartzelona Europako txapelduna da eta munduko talderik onena. Eta bide hori eginda, eta bide hori hasteko eurek egin dute. Beste batzuk polikiago eta jarraitze dute egitura aldetik eta bar, baina Bartzelonak nolait hemen gertu irautza eragin du, joko aldetik eta emaitza aldetik. Sinestezina da, orain dela 5 urte ligako talde batek Europako txapelketa irabaz zezakeenik. Bartzelonak etxeko lanak egin ditu, azken urteotan. Beste taldeak ere ari dira etxeko lanak egiten, Ane? Mantxoago agian. Egisa da bai lehen ongea komentatzen, debate bat sortzen duana honek ea Bartzelona hain nagusi izan da merezi ote duan, baina nik uste esfortzua egin behar duela beste klubek ere, egisa da ezin duela ere egun batetik bestera, nik uste oinarria finkatu biaiala, baina hori mantentzen jun. Eta nik uste egiten da, lanidakaten kezka bakarra da, ez da kitxela hain ondo dauan aprobetxatzen liga edo federazioa, Espainiako selekzioak irabazi izana. Nire kezka hori da. Badakigu Bartzelonak erakartzen doala ja publikoa, dakalako urrezko baloia irabazi duen bi jokalari, Espainiako selekzioan jokatzen duen oinarria Bartzelona ondo, eta Bartzelonak bai egin deu horrelako gazteenengan erreferenteak sortzeko lan bat, baina uste ez dagoela ondo aprobetxatzen ari momentu hau. Eta momentua da, Espainiako selekzioak irabazi doala munduko txapelketan, Nations League bai, hor dozen jokalari asko edo gehienak diala Espainiako ligan dozenak, eta hor bultzatu behar dela, eta hor egin txapelketera kargarri bat, eta baldintzak ere hobetzen, eta momentu hau aprobetxatu behar da, agian klubei eskatzeko gauzak, federazioari eskatzeko gauzak, eta hobetzen juteko, gitxinaka, oain arte egin zela. Hanezuke emakumeen kirolarekiko kezka, futbolarekiko kezka aspaldituk duzu. 2011an oso okerrez baldin bagaude sortu zenuen Realeko nesken bloga, ezta? Orduan utxune bat sumatzen zenuen hori sortzeko? Bai, eta naixarik ezautuke, bai, baina nik uste emaitzak eta jakitzeko oso zail zauan, teletesto erabiltzen zen, edo foroak, edo oso webgune gitxizo zen, eta oso informazio urrixa, eta emaitzak soilik, eta niri hor sartu zaten arra, itaken juten itzala Zubieta ikustez, honen berri eman beharko da. Eta horren ondorioz sortu nuen bloga, horren ondorioz ikasi dut kazetaritza, horren ondorioz emakumeen kirolarekiko atxikimendua eta bultzada hau, eta orduan ezke klubek ere zeuen horren berri ematen. Gero sortu zuen, ez da gero Realak berak zerbitzu hori eskaintzeko pausua eman zuen? Klubak gero hasi zian informatzen eta hobeto egiten.
Eta 2021 geroztik podcasta duzu, Kirolari Gaitun. Bai. Podcasta, zer moduz, zer bururekin egiten duzu hau? Hasi ginen indartxu, Bai. hasi ginen Maile Garmendia eta Bixok indartxu, eta zan emakumei euren bosgorailua eskaintzia. Euskal Herrixan badakaulako eliteko kirolari oso onak, eta askotan edabidetan dake presentzia oso txikisa edo noizean behinkua, eta batzutan garaipenekin lotutako. Orduan gu nahi ginen pixkat lotu euren bizipenak, egostopoak eta nolakoa dan, elitera iristeko bide hori, eta erreferenteak sortzeko bide horretan beste aletxo bat jarri. Eurak ere aitzindariak dira, horri esker, zabaldu da bideak kazetaritza munduan, eskertu beharra. Hasieratik eta orain ere egiten ari diren lana, egunero. Sumatu duzu zuek hori, zuek egindako lanak ekarri dituela gero pauso berriak eta mugimendu berriak. Edo gizarteak eskatu dugu, nik uste gizarteak ere evoluzionatu duela, eta aipatu dira atletiken garaipenak, eta pixkak dana dator batera. Ni bloga egin nuan nian, Estatu Espainolean ere basoan beste blog bat, eta horrek lagundu dugu, agian base bat sortzea, eta gero base horretatik azten jarraitzea. Nik uste gizartean aldaketa edo belaunaldi berriakiko beste ikuspuntu bat ere garrantzitsu izan dela, klubek ere beraien Twitterrak, beraien informazioa eta emateko. Hala ere Naxari berdintasunetik urrun gaude oraindik futbolean. Bai, garai bateko txapeldunekin hizketan beti hitz bera zerabilten ahoan, erretiro hartu duten horiek, inbertsioarena, inbertitu egin behar da. Baina ez momentuan irabaziak lortzeko, baizik eta etorkizunean jendea erakartzeko, eta nik uste pixkanaka garaipen handiekin eta klubek ikusi dute aukera hori, egia da batzuen kasuan gehiago nahiko genukeela, ez? Eta ja enaiz soldataz ari bakarri, baizik eta lan egiturak adibidez Zubietan egoitza berri bat egiten ari dira, eta hori da beraien pixka bat helduleku nagusia klubarena, jokalariak erakartzeko, eta egia da, azeta zazpia ikaragarri hasiko dela, armaila berri bat egingo dute, aldakela berriak, prensa areto berri bat, jokalariak ere hori ikuste dute, baina batez ere, profesionaltasunarekin arratsaldean entrenatzen hasi dira, soldatak hobexeagoa dira, lan hitzarmen badago, babestuta daude, zentzu horretan, eta apurka-apurka hori ere, eta mundu mailako izarrek sekulako dirutzak irabazte dituzte dagoeneko, Martzonako jokalari batzuk, urrezko baloia irabazi duten horiek, baina, batez ere oinarria, jasangarria izatea da garrantzitsua, jendea erakartzea, eta nik uste telebista gero eta gehiago partia guztiak telebistatik zuzenean ikusten dira dagoeneko, txapeldunen liga ere bai, oso txapelketa handia da, eta azpimarratu nahiko nuke gaur Bilbon, aurkezpen egin dutela, finala Bilbon jokatuko da urten, txapeldunen ligako finala, eta behar bada euskaldunak ikusiko ditugu finalean, Irene Paredes Bartzelonan, Damariz, Egurrola, Lionen ari da jokatzen, Europako talderik onenetakoa dira. Ametsa, izango litzateke final hori Bilbon ikusi izatea eta zer esanik ez kontatzea. Momentuz kontatuko duzuena gaurko finalerdia izango da, badakigu Naxari, zuk lan egin behar duzula zazpietatik aurrera, zuk, hane ze plan daukazu, zer egin behar duzu, non ikusiko duzu, norekin nola? Bereko enbie Zumaia mai inguru bat moderatu, Jago Barrasate Euskal Selekzioko entrenatzaileakin, gaur emandala horren berri, eta gero jarraituko da, segurazki irratixan bakotxia hartu beharko detelako, baina jarraituko dugu eta informatuko dugu bai, eta nik uste Naxarik aipatu dela, berezisa da, egia da futbolaz goraino gozela, baina askotan prestatze honek geixo asetzen gaitula, gero partidua jokatuko da, eta egongo di urduritasunak, baina aurretiko lana eta oroitzapena berriro ateratzia, hemen otia, elkarrizketak egitea horrek mugitzen gaitu.